Orion Eusko Jaurlaritzari eta komunikabideei erakutsi digute SIPS gailua, inglesez zurrut segurua. Kiroleko behar bati erantzunez atera da ideia eta praktikara oso azkar eraman dute. Es una válvula que se puede instalar en cualquier mascarilla del mercado, que permite beber sin introducir nada del exterior a la zona de la boca. Jon Karazo Orioko arraunlariak bere entrenatzaile Jon Salsamendi izan du bultzatzaile eta herriko Denmen Design industria diseinuko enpresa bilakatu du. Are bai, presio asko zegoen, merkatua handia da eta azkar ibili behar da, lehenengoa izateko. Mundu mailan ezaguna izateko moduko produktu bat. Entrenamenduetan musukoarekin edatea nekeza zela ikusita hasi denak, erabilera zabalagoa izan dezake, hegazkinetan, osasun arloan, kiroletan, edozine eta ikuskizunetan edateko lagungarri. Eta bi galdera funtsezkoei erantzuna. Ontzi garbigailuan sartu daiteke eta behin eta berriz erabili eta salneurria berriz 10 eurokoa izango da. 6 aste barru hasiko dira lehen aleak usurbilen eraikitzen eta aurretiazko salmenta online datorren astean bertan zabalduko dute.